Aldaketa klimatikoa. Lehorteak. Suteak. Eta ikaragarrizko zabor kantitateak. Eta zein izan da eragilea? Besterik gabe gu gizakiak. Baina zerk eragin du hau? 15,3 milioi zuhaitz urtean mozteak? Ala gure ikaragarrizko kontaminazio kapazitatea. Gure ekintzen ondorioak hemen daude. Gure glaziarren urtzea hasiera besterik ez delako. Zer egin dezakegu? Lehenik garraio publikoa erabiltzea izango litzateke. Ondoren, besterik gabe birziklatzea. Eta azkenik, energia aurreztea. Eskerrik asko ikusteagatik. Aritz Diaz, Mikel Etxeberria eta Julen Alfazara. Eta bideoa Baien FSA izenitzapean dago.